Euskal Herria Bilduko hiru parlamentari bildu gara EAJ-ko ordezkariekin, alde batetik Peio Urizar, bestetik Xabier Arraiz eta hirurok, eta oso giro honean garatu da bilera, beraien proposamenak aurkeztu dizkigute eta gelditu gara hurrengo egunetan bihar bertan garatuta bidaliko digutela gaur egin duten aurkezpen orokorra. Bion aldetik argi gelditu da hau izango dela bilera saio baten lehena. Beraz, ikusten dugula badagoela sakontzea hainbat puntutan. Lehenengo begirada batetik ikusten dugu adostasun zabalak egon daitezkela eta bai EAJ-aren jarrera eta bai EH Bildurena da sakontzea gai horietan eta adostasunetara heltzea. Beste alde batetik ikusten dugu hainbat arlotan ez adostasunak egon daitezkela eta beraz horrek eskatuko digula alegin handiagoa bi aldeetatik beharrezkoak diren adostasunak lortzeko. Orokorrean guk adierazi dugu beste behin ez dugula oztopatuko EAJ-ak sortzea Eusko Jaurlaritza hain zuzen ere hauteskundetan garaile izan direlako eta berretzi egiten dugu gure konpromisoa beraiek hartu dezaten iniziatiba Eusko Jaurlaritza sortzeko. Eta ikusten dugu oso legealdi interesgarria izango dela, herri honek dituen beharrizanak oso larriak eta sakonak dira, eta argi ikusten dugu ez bakarrik EAJ-arekin, baizik eta gainontzeko alderdiekin ere adostasun zabalak lortu behar ditugula herriak dituen arazo larriei soluzioak emateko, lehenik eta behin arlo sozioekonomikoan eta ondoren herriaren beraren izaeran. Beraz, berretzi adostasuneko kulturan gaudela, bai EH Bildu eta gaur egun EAJ-a ere bai, eta sakondu behar dela hildo honetan, ez bakarrik bi alderdien artean, baita ere gainontzeko alderdi guztiekin.